Bueno, baina paradoxia bate badagor, esango nuke, leno entzulekin harremana gertuago genula, edo pertsonalagoa zela, leie, deitze zuen, telefonoz asko deitze zuten entzulek, guk denbora gehiago genun, ez genulako hainbeste produzitzen zuzenekotik kanpo, orduan entzulekin hitz egiten genuen telefonoz asko. Eta entzulek ezagutu egiten genitun, ia banan-bana gutxi gozian, baina ezagutzen genuen, ordiziko Peio, Zarauzko Jose Mari, danak ezagutzen genitun. 10.000 bazian, bueno, 10.000 ez dakit esatzen genitun, baina 200 bai esatzen genitun. Gaztea sariak egiten genitun, da danak etortzezian, gure gana etortzezian, aikin egoten ginean, orain, batetik askoz gehiago dia, eta bestetik, bueno, harremana berez gertugua da, ze sare sozialetan eta lagun asko ditugu, 3.000 eta piko lagun, 4.000 lagun ditugu, eta korreoz eta asko komunikatzen diagukin, eta gu ere haiekin, baina ez dugu hitz egiten, zuzenean ez dugu haiekin hitz egiten, hainbeste.